Tesi industrial baten lehenengo gauza gertatu dana, lehenengo baldintza emon bidana da, egon bidala erakunde bat konprometituta dauena berrikuntzakin eta ikerketakin. Eta noski unibertsitateakin elkarlana, bi faktore horrek die beharrezkoak. Gure kasuan guk topau gauen beharra izan zen, ikastolen elkartean badau pertsona eredu bat definituta, gure ipar dana, gure helburu dana eta bebai gure langai izan bidana, baina ez dakigu benetan definitu dugun pertsona eredu hori, ezaugarri horrek, gure ikasliek badaukien edo ez daukien. Eta orduan behar gauen sistema hori definitzea. Orain dela 5-6 urte ekin genion berez berrikuntza prozesu bati, Bertsozale elkartearen barruan sortzen da, eta Bertsozale elkarteak baditu bere lan ildoak, eta lan ildo horietako bat da hezkuntzan egiten dugun lana. Galdera sortu zitzaigun niri eta beste batzuei, ia zenbateraino gure metodo didaktikoak eta gure klase emateko moduak gure helburuak betetzen ote zituen. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean hasi nintzen master bat egiten berrikuntza pedagogikoari eta lidergoari buruz, eta haren bukaerako, master amaierako lanerako ikusten genuen gure ikerketa galderak luzerako ematen zuela. Tesi industrialak igual beste sektore batzutan gehiago entzun dien arren, hezkuntzan ez dira hainbeste entzun, oraingoz behintzat, eta iruditzen badala, kontestu bat, bereziki eraldaketa beharra handia daukona eta eraldaketarako ezinbestekoa daukagu ikerketa eta berme hori, jakitzia ze norabidetan emuten dugun norabide horretan ebidentzia jasotzea ondo gabizen edo ez jakitzeko, eta pausuak aurrera emoteko eta benetan gizartean biharrai erantzuteko. Bertsozale elkartearentzat oso interesgarria den proiektua da hau, lankidetza ere bai, Mondragon Unibertsitatearekin lankidetza hori egitea, oso gustora gaude, nik uste bi aldetatik eta ia jarraitzeko aukera daukagun.